Berdintasun arloaren helburua da berdintasuna bultzatzea, bai udaletxe barruan zein kanpoan. Orduan saiatu bergarena da jendea konturaraztea heziketagatik emakume eta gizonak paper ezberdina daukagula gizartean eta horrek egiten duela gizarteak ez baloratzea berdin emakumeak eta gizonek egiten dutena eta bar. Orduan saiatu bergarena da bai udaletxe barruan zein kanpoan errealitate horren kontziente izatea eta saiatzea hori ekiparatzen edo parekatzen. Departamentu guztiak jakin behar dabela egiten daben lana gizon eta emakumei zuzenduta dagoela. Eta batzuetan errealitate ezberdin horretatik hasten garenez, agian emakumeak behar dutela bultzada handiago bat, edo agian politika ezberdinak markatu behar direla batentzako edo besteantzako azkenean helburu berdina lortzeko. Hori da teoria, gero printzipioz praktikan egiten dugu, arlo bakoitzarekin ikusi zertan ari diren, eta ikusi egiten ari diren horretan zelan txertatu daitekeen genero ikuspegia. Garbi ikusten da zenbait arlotan ez dela ikutzen ezertarako berdintasuna. Eta orduan, hoi indartu nahi dugu. Eta akatsak ikusten ditugun toki guzitan saiatzen geha sartzen. Kontseilua dago osatua elkarteetako emakumeekin eta gero beste asoziazio edo lekutakoekin. Hasieratik oso ondo hasi ginen lanian, oso ilusio askorekin eta benetan ez dugu udaletxean aldetik oztoporik izan, laguntza baizik. Oan daukagu puntu morea, jendia dabilen leku guzitan jarri nahi dugu. Nik uste 2012an daukagun erronkarik handiena da indarkeria matxistaren errealitate hori hobeto ezagutzea, emakumei arreta ematen diren zerbitzuekin lan egitea, koordinazio handiago aldortzea, gehien bat aurten behintzat nahi dugu indar asko jarri horretan. Horrek ez daun esan nahi, beste arlo batzuk alde batera etziko dugu zenek egingo dugu lan arlo guztiekin, baina agian bereziki aurten nahi dugu horre esfortzu handiago bat ipini.